Ile eder zuria zeukan, ahots grabe eta euskorra, oihu bat bezalakoa. Begiak itxita kantatzen zuen maitasun ezinezkoei buruz, bizitzaren borrokei buruz. 2012an utzi gintuen, baina Miren Amurizari esker, gure bertsogintzan jarraituko du bizirik. Txabela Vargasek. Probablemente ya de mí te has olvidado y sin embargo yo te seguiré esperando. Bueno, nik esan beharra daukat, Txabela Vargasengana bigarren pausu batean iritsi nintzela. Kanta hau, nik 14-15 urte nituenean oso modan egon zen Manak kantatzen zuelako, eta akordatzen naiz gainera guk orduan jotasu kantatzen genuen Manaren bertsio hori, eta handik urteetara jakin nuenik Txabelak ere kantatzen zuela, eta Txabelarena berea ere era berean beste baten bertsioa dela. Zimur, zimur egina da, nire gorputzean dena. Horrek adierazten du zertatik edaten dugun, ze musikatatik edaten dugun, non daukagun begia, eta partikularki esango nuke musika emozioekin hain lotuta egonik, hori ere adierazten duela, ez? Nik zerbaitegatik konektatzen dute bereziki Txabela Vargasekin, eta beste batek zerbaitengatik konektatuko du Manu Txaorekin edo Bob Marleyrekin, niri gauza handirik esaten ez didaten arren adibidez. Probablemente estoy viviendo demasiado, se me olvidaba que ya habíamos terminado, que nunca volverás, que nunca me quisiste, se me olvidaba que solo yo te quise. Ua, joder, nolako desgarra daukan, eske abestien dauka indarra, ez? Hala ere, doinu hau ze ezberdina da noholtzan, ez? Berez balin bada. Miren egiten du alako zerbait. Lasaitzen du, neurria, metrika zehazten du, beti bezala oso silabikoa dalako. Orduan badaude paralelismo asko, noski kantua berdina da, eta badaude desberdintasunak ere. Beti ere, ekarri behar duelako Mirenek doinua bere neurrira eta kantatzeko modura, ez? Bai, hartzen du hasiera eta bukaera, ez? Eta bere neurria egiteko, bertsoa egiteko, Bai, erdikoa ere sartzen du, baina ez jatorrizko bertsioan egiten da bezala. Eta gero bada hori bai, kantu haude kantu asko dira joan etorriko kantuak, ez? Orduan askotan ez dakigu zeinek entzun zuen lehenago edo inkonstienten dauden, ez? Baina hemen bada kantu bat oso ezaguna dana. Bai, erromerikoa. Hoi da, garai bateko guajoloten kantua, eta da, berdina. Egia da. Otra vez kantatzen duenean Txabela Vargasek, ez, bere bihotz apurtu horrekin, ahots urratu horrekin, ez, onartzen duenean, besteak ez duela bera maite edo maiteko berak nahi luken bezala, hor tonu bat dago eta hor min bat dago. nik doinua hartu nuenean, behar bada horrek ematen zidan beldurra, ez? Ea balioko zuen doinu horrek, hain sentimendu
tragikoak ez direnak kontatzeko, beste historia mota batzuk eraikitzeko, eta uste dut ematen duela doinuak daukana delako indarra, ez?